Ai, kaixo lagunok, harrapatu nauzue WhatsAppa begiratzen. Bai, WhatsApp zenbakia daukat eta zuek, mezutxo bat lagana izan ezkero, aukera daukazue. Hauxe da zenbakia, 668, 888, bederatzi bat, bederatzi bi. Idatzi mezutxua. Gaurkoan, iratiren mezu bat daukat. Ara zer dioen? Kaixo, Mari Maestra, gaur arazo txiki bat izan du lanean. Administrariak errenta aitorpena egiteko T10 inprimakia gaztelera hutsez eman dit. Asko haserretu naiz normala, eta bueltatu diot papera gutxienez elebitan emateko eskatuz. Sesio txikia izan dugu, baina azkenean eman dit. Pozik nago. Ara irati, zuk duzu, zuk meritua. Zorionak, euskarak zuk bezalago asko behar ditu. Ez ahaztu, ez da gure kapritxoa. Euskaldunok, paper horiek euskaraz jasotzeko eskubidea daukagu. Bai, eta badakit ez dena erreza, aurre egitea eta esatea paper horiek euskaraz behar dituzue. Baina arazorik badaukazue, badakizue zer egin behar den, ez da? Pasa algo? Pasa algo? Pasa algo, pasa algo, pasa algo. Oso ondo, gainera, funtzionarioek gure langileak dira, hau da, funtzionariek guretako egiten dute lan, ez ahaztu! Eta guztioi gogorarazi nahi dizuet, hau ez dela gure kapritxoa euskaldunona, gure eskubidea da, eta administrazioaren bete beharra. Hala da, lagunok, zuen errenta aitorpena orain sasoian gaude, egiten duzuenean ez ahaztu euskaraz egitea. Eta hortxe, azpian, Elizarena eta gertzen den toki horretan, badago beste olako laukitxo bat, markatzeko ia ogasunarekin harremanak euskaraz ala gaztelania izan nahi dituzuen. Ez ahaztu, euskarako laukitxoa marka ezazue. Benetan, merezi duta, tauituko zarete, zenbakia dira beti. Eta plus edo minus, zenbakia antxe dago, euskaraz ala gaztelaniaz. Gure eskubidea da, ez ahaztu. Eta lagunok, errenta aitorpenaren emaitza zuen aldekoa izan dadila. Agur!